ongi etorri guztioi UEuren izenean solastu UEu zikloko lehen saio solasaldi honetara. 2022 abiatu dugu, urte borobila da aurtengoa UEurentzat, Udako Euskal Unibertsitatearentzat, Udako ikastaroek 50 urte betetzen dituztelako. 50. urteurrenaren plangintza abian dugu jada, eta askotarikoak dira antolatzen gabiltzanak, tartean gaur abiatzen dugun hitzaldi ziklo hau. Solastu UEu. Hitzaldi ziklo honen helburuak 3 dira, nolabait azpimarratzearren. UEurentzat gai estrategikoak plazaratzea, hitzaldi formatuan eta formatu arin batean. UEuren bizioa, orain arte egindakoa, zein oraindik egiteko dugun hori, gure proiektua zabaltzea eta honen erreferentzialtasuna azpimarratzea, eta gizarteari ekarpen bat egitea. UEuren izaera soziala da, lukuru asmorik gabekoa gara, eta onura publikoko aitormena dugu, eta azken honetatik, aitormen honetatik gizarteari gure aletxoa eskaintzea dagokigu. Hilero, hitzaldi zikloa antolatu dugu, hilero, gai batek hartzeko solastu UEu honetara, 50. urte honen baitan, eta solastera gatoz modu arin batean, solastuz, 50. urteurrenarekin bat eginez, UEukideontzat, orokorrean gure komunitatearentzat eta euskarazko komunitate akademikoarentzat, unibertsitatearen etorkizunaz eta unibertsitate horretan euskarak bete behar duen paperaz hausnartzea da gure asmoa, hausnarketan eragitea. Eta hau da testuingurua, honetara gatoz gaur abiatzen dugu. Eta honetan kokatzen da, bete-betean gaurko gaia, zikloari hasiera emateko aproposena iruditu zaiguna. Euskarazko unibertsitatea, 5 hamarkadako talaiatik etorkizunera begira. Gai interesgarria eta baita nire ondoan ditudan solaskideak ere bai, gaur ez nagoelako bakarrik. Ondoan ez, baina nirekin batera hemen daudelako eta nire post horregatik. Xabier Isasi, Lore Riondo, Iñaki Alegria, placer bat. Tartetxo bat hartuko dut zuetaz zerbait esateko, zuen burua aurkeztearren unibertsitate mailako ibilbide luzea duzutelako izen garrantzitsuak zarete hor, eta UEuren historian ere izen garrantzitsuak zarete. Xabier Isasi, psikologian doktorea eta UEuko zuzendari ohia zara, 3 zarete, zuzendari ohiak horregatik zarete garrantzitsuak ere. EHUko zure ibilbidean, EHUko irakasle eta ikerlari izan zara, psikologia fakultatean, Donostian, psikologia eta estatistika irakatsi duzu, eta hezkuntza eta hizkuntzari buruzko lan ugari argitaratu dituzu. Nola ez? Besteak beste hezkuntza eta elebiduntasuna edo hezkuntzaren normalkuntzari buruzkoak, biak UEun argitaratuak eta biak Lore Riondorekin batera. Hasieran, euskararen kalera bilararen neurketak egiteko metodologia sortzeko ahaleginak sortu zirenean, ekarpen handia egin zenuen eta baita ere gero erabileraren horren teorizazioan ere. Ibilbide oparoa duzu, gaindegia zuzendu duzu, euskara eta hizkuntzarekin lotua pasa duzu ibilbide akademiko guztia, Euskal Herriko Unibertsitatean, baina baita UEun ere. Historia zara, gure erakundean ere, gaztetatik ezagutu zenuen UEu, eta zure ekarpena txikimendua proiektuarekiko beti egon da hor. Urratsak eman dituzu egituran, saietatik, gauzak antolatzen, talderagilera iritzi arte, eta azkenean, 2000. urtean UEuko zuzendari bihurtu zinen, 2004. urtera arte. Lore Riondo Korostola, pedagogian doktorea ere, eta UEuko, doktorea ere, pedagogian eta psikologian, eta zuzendarioia, EHUko irakasle eta ikerlaria zara, Donostiako EFA fakultatean, pedagogia eta gizarte hezkuntzan irakasten, ibilbide luzea ere unibertsitatean, dekanotzan eta abar luze batean, baina horretaz gain ere ikasi aldizkaria sortu zenuen, bertako irakasle taldearen kide izan zinen, Euskal Kurrikulunaren bultzatzaile, ikastetxetako hizkuntza normalkuntzarako Ulibarri programaren sortzaile, sustatzaile eta aholkulari gaur egun, eta zuk ere
hizkuntzaren inguruan, afasia, euskal kurrikuluna, talen aipatutako hizkuntza eta hizkuntza normalkuntzaren ingurukoak, hizkuntza plangintza ikastetxeetan, hainbat argitalpen argitaratu dituzu, asko UEU. Zu ere, talde eragiletik pasata, baina lehenago, aholkulari, irakasle, lagun, bide lagun izan zaitugu, behar izan zaitugunean, proiektu guztietan, eta UEUko zuzendaritza hartu zenuen 2005. Urtean, 2010. Urtean. Eta Iñaki, alegria loinaz, informatikan doktorea eta UEUko zuzendarioia, urteetan ogibidez EHUko irakasle eta ikerlari izan zara informatika fakultatean, Donostian, konputagailuen arkitektura eta teknologia sailean, ISA taldeako fundatzaileetariko bat zara, bertan hizkuntzaren prozesamenduaren arloan ikertu izan duzu urteetan, Xuxen zuzentzaile ortografikoa eta euskarazko itzultzaile automatiko batzuen atzetik eta sortzaile izan zara, etxera ekarriz Inguma Euskal Komunitate Zientifikoaren datu basearen aitetatik bat zara, Artizarra sare sozialaren sustatzailea, eta ez dakit, nik uste informatika saila zuk ere sortu zenuela, informatikaren bilkurak zurekin abiatu zirela, eta talde eragiletik uste dut birritan pasata gero, bauko zuzendaritza hartu zenuen 2014tik 2018ra. Eta gaur egun, UEUko talde eragilean zaude, online lerro estrategikoaren ardurapean. Behin hau esan da, izen handiak ditut gaur nirekin ondoan, lasaigarriak ere, beraiekin arratsaldea hau pasatzea, lasaigarria da niretzat, unibertsitate mailan esan bezala, bakoitza bere alorrean bai bilbide handikoa, baina euskararen normalizazioan, euskararen normalkuntza horretan, intzindari, sustatzaile eta eragile oso potenteak, eta nik uste dut atzetik etorri garan guztiontzat erreferente handiak, eta niretzat pertsonalki oso gertukoak, lau, izan 20 urteko ibilbidean 15 urteia nire ondoan pasatu zutelako, nire azkari nagusi naizen enean, eta orduak eta pasatu ditugu proiektua aurrera ateratzen orduan. Beraz, niretzat lehen esan dakoa, ilusioa eta plazerra gaur hona zuekin solastera etortzea. Tarte bat nahi nuen hori, aurkezpenetarako pizkat kokatzeko, saioak grabatzen ere ari delako, eta gero korpusa sortzen da, eta honekin material honekin argitalpenak egingo dira, eta garrantzitsua zen niretzat zuen izenak ondo kokatzea, unibertsitate mailan zein UEU. Eta behin hori izan da, hasiko gara, solasten hasiko gara, eta ia modu arinean egiten dugun, eta etxekoak ere, elkarrizketa modura nahi dugu gauzak plazaratzea. Bakarrik esatea, BBB ari gara erabiltzen, sistema honen aldeko apustu garbia egin du azken urteetan UEUk, kode irekiko web konferentziarako sistema bat delako, Linux sistema eragilean oinarrituta dagoelako, euskaraz konfiguratu daitekeelako, eta gainera online irakaskuntzarako erabiltzen dugun Moodle plataforma teknologikoarekin uztargarri delako. Apustua garbia egin genuen, BBB-ren alde. Audioa mututurik izango duzute danok etxetik, nahiago du horrela izatea, baina chat publikoa daukazue hor, ez nago bakarrik amene, teknikoki ere laguntza dut, eta orduan zuen chat bidez zaratzen dituzuen zuen ekarpenak ero amaierako galderak, chat bidez antolatuko ditugu. Guk, laukoteak, solasaldi formatua ematea nahi diogulako, ez gara egongo mututurik, elkar hitz egiten egon gaitezke gaur, ez dut txanda ordenaturik emon nahi, horretarako da, ekarpenak eta buruatzen zaiguna esateko, ordutxo bat izango dugu, ia lortzen dugun hori ondo gobernatzea, eta esan dako atxat erabiliz, eta saioa grabatzen ari garaila jakinarazten dizuet. Onarte, nire argibide, ongi etorri eta aurkezpenak. Eta orain, Lore, Xabi, Iñaki, hasiko gara. Sorreratik hasiko gara, 50 urteko ibilbidea egitea gustatuko litzaidake zuekin, sorreratik hasi, bilakaera ikusi, aldaketak, eta etorkizunera begira jarri. Hor, etorkizuneko unibertsitate horretan euskaratik eta hizkuntzatik UEUk egin dezakeen ekarpena irudikatzen hasteko. Urte hurrena horretarako ere baliatuko dugulako. Orduan, sorrera horretan UEU unibertsitate herriko gisa definitu izan da. Hori izan da bere izaera, ez? Eta berez, pasaden urtean gai estrategiko bezala udako ikastaroen irekiera ekitaldira, 59. udako ikastaroen irekiera gai honekin hasi genuen, ez? Herrigintza
eta akademia lotzen, ez da, nola egin akademia herrikoago, herrigintzara nola hurbildu eta ez izateko hain elitista, ez? Zuek, esan bezala, UEUko zuzendariak izan zarete, eta ez dakit, zertan oinarritzen da unibertsitate herrikoia izateko behar hori, ez? Zelan gauzatzen da? Bueno, zaharrena naizelarik, ni hasiko naiz hizketan. Hane, memoria handiko emakumea da, baina ahaztu zaio aurkezpena egitea bere buruarena. Hane Sarasua Aranbarri, 21. mendeko UEUko idazkari nagusia, memoria honekoa. Hau da, UEUri buruz zerbait jakin nahi baldin baduzu, eta batez ere UEUkidei buruz zerbait jakin nahi baldin baduzu, berai galdetu. Nirekin hasi zen idazkari nagusi gisa, eta hore izan zen. Ekonomian oso trebatua da, eta batez ere talde harremanetarako gaitasun berezia da. UEUren zutabe indartsuenetakoa izan da, azken urteotan, eta orain aurkezpen lanak ikusten dut ikasten ari dela, beti ikasten. Bueno, eta ja hori esan da segura asko minakiten. Bakarrik gauzatxo bat, Aranberri naiz, ez naiz Aranbarri, baina bakarrik. Aldea. Markatu. Bai, horren berri bat nuen, baina segurazko inakik eta lorek osatuko dute zure ibilbidea. Ez da behar benetan. Ez da behar. Baina nik galdetutakoari historikoa unibertsitate herrikoia. Herrikoia. Bai, planteamendu horrekin, UEUren sorreratik sortu izan da herri mugimendu indartsu bati, batez ere hizkuntzaren berreskurapenaren ikuspegitik. Ondo ulertzeko zer den UEU, ulertu egin behar da euskerarekin herri bat egin nahi genuela. Hau da, batasun prozesu bat izan zela eta bertute bat izan bazen hasiera-hasieratik ikuspegi osotik landu izan genuela euskeraren batasun prozesutik. Eta osotik esaterakoan ez ginen hasi aurre eskoletatik unibertsitateraino eta hasi ginen eremu guztietan aldi berean. Eta hori berez, anabaza izan badaiteke ere, nik uste asmakizun handia izan zela bere momentuan eta horri esker hainbat gauza egin izan dugu. Nik horrela ulertzen dut herrikoia, hau da. Hizkuntza eta herriari lotutako ekimena dela UEU. Eta herrikoia ere bai, Xabierra errelebo hartuaz, herrikoia ere besteak beste garai hartan esaten genuen, garai hartan etzegoen gaur egun esan dezagun unibertsitatetik mundu guztia pasatzen dela, edo nahi duen ia guztia, garai hartan oraindik etzen horrela, eta bai ezaugarrietako bat UEUrena zen, ez genituela tituluak eskatzen bertan izena emateko, eta ez genuela eskatzen bakoitzak bere ikas alorretan jardutea. Eskatzen genuen gauza bakarra zen interesa izatea, jakinmina izatea, entzuteko eta hitz egiteko prestegotea. Orduan herrikoia baita ere ikuspegi horretatik, hau da mundu guztiari zabalduta, interesa zuen guztiari, zerbait entzun edo zerbait esan ekarpenen bat egin nahi zuenari. Bai, denaren igual gaitzearen esan behar da, hasieratik homogeneotasuna edo bilatzen zela ere, eta tituluak ere, ez bakarrik tituluak ematea, baina tituluak ere ematea. Eta hor batzutan gaizki ulertu edo konzeptu bikoitza da, ez? Badaude herri unibertsitateak, adibidez, Errekalden garaiatan Bizkaian bazegoen neko erderaz orokorrean, baina herri unibertsitatean nolabait marko akademiko hori tituluak ematen dituna, nolabait bazter batean uzten zuna. Eta hasieratik argi izan zituen bi fazeta horiek, ez? Alde batetik herrigintzarekin batera eta herrigintzatik euskera unibertsitatea eta unibertsitate nolabait ekitatean eta publiko zentzu zabalean bultzatzea, baina baita ere tituluak eta nolabait homologazio hori ere eskatzea eta bilatzea. Bai, beste ñabardura bat aipatuko nukenik eta lurraldetasunarena, hau da.
unibertsitate popularra, herrikoia uler daiteke, baina gurea popularra baino herrikoa, Euskal Herrikoa izan zen. Zenbat kilometro egin ote dugun guk, taldera gilean gogoratzen zaite biltzen ginen eta txandaka. Hau da, herrialdeka biltzen ginen eta nolabaiteko usadioa zen, Nafarroa, Bizkaia, Gipuzkoa, Araba eta iparraldean Baionan biltzen ginen. Hartu autoa eta askotan hilean behin izaten zen. Nik ez dakit zenbat kilometro egin izan dugun talde eragilean ibili gareno, baina Euskal Herrietik puntatik puntara ibili gara. Eta horrela ulertzen genuen unibertsitate ekimen hau. Ez bakarrik herri izaera, alegia popular adiera horretan baita ere, Euskal Herria lurraldea txikia. Lurraldetasun. Hori da, lurralde guztietako unibertsitatea. Bai. Eta baita ere, errolen arteko berdintasuna. Hau da, ikasle eta irakasle errolak ez ziren gainjarriak, elkarren parekoak ziren. Zenbaitzutan ikasle rolakin genbiltzan, baina beste zenbaitzutan irakasle rolarekin, Orduan, jakintza lor batzutan igual, zerbait ikertu edo zerbait aztertu dugulako orduan izlari modula jardun, baina agian jakin mina beste arlo batean izan eta beste batera ikasle rolarekin. Eta hori ez, bai. Eta bere igual, UEUk asmatu duen beste kontu bat izan da militantzia eta talde profesionala ere kombinatzea, ez? Nik uste, espero zagun etorkizunean ere, jarraitzea, bilatu egula modu nik uste interesgarri bat kombinatzeko olako zuzendaritza eta zailburutza eta militantziaz eta herrigintzatik eta talde profesional potente eta implikatu bat eta nolabait bi munduetatik aurrera egiten, ez? Eta nik uste dut horretan irauten dugun bakanetakoa garela, ze benetan zaila da eta egungo gizartean gero eta bakanagoak dira horrelako esperientziak. Kostatu zitzaigun, ez da, bigarren kongresuan. Gai hori gaur ez du. Ez dago gai zerrendan. Zaila dala egitura hori mantentzea, oreka lortzea, baina egia da, 50 urte betetzen dugun honetan, eta beste zuzendari hori batek idatzetako euren historiako behintzat 73 bitarteko liburu horretan, zelan hasi izan UEU eta jakintza alorren arteko eta ikasle zena goizez guk ez genuen hori bizi, ez? Baina gerora, argi dago, 50 urte pasa dira, euskara normalizatzen joan da, unibertsitate ofizialak sortzen dira, baina benetan gero oinarri batzuk, adibidez zailak, hasi ziren zailak antolatze, agian zailek pisu espezifiko bat bazuten, baina gaur egun ere badute, ez? Orduan, joan dira moldatzen, baina egia da, 50 urte pasatu izateko oinarrian, bai ikusten ditudala, Mikel Aizpuruk liburuan aipatutako horiek, egia da, eta 50 urte pasatzeko moldatuz eta garai berrietara, baina egia da, jakintza alorrena eta ikasle irakasle rola, eta hori. Oso ondo. Bueno, jarraituko dugu, badakizuelako sorrera, baina bilakaera eta etorkizunera goazela, orduan pena emango litzaidak zazpiretara iristea, gauza batzuk aipatu gabe. Oso gustora nago, baina pizkat mugatzearren eztabaida. Esan dakoa, UEU, Baionan, 70ko Baionako euskal asteaietan, hor kokatzen dugu, 73an kokatzen dabe bai lehen udako ikastaroen ekitaldia Doniban Elitzunen, abuztu bukaera hartan, eta oraindik unibertsitate ofizialak sortzear zeuden, 80an etorri zen UPV, gutxira Nafarroako Unibertsitate Publikoa, eta zuek, 85 bueltan ere hasiko zineten UPV lanean, ez? Gazte, zuen ibilbide akademiko guztia oraindik egiteke, UEU ezagutzen, Larraona ezagutzen, gerora historiara pasatu diren jende oso potente eta ezaguratsua ezagutzen, eta horra zineten unibertsitatean irakasten, ezta? Orduan, zuek hor hasi zinetenean, ez, 23 urteekin ikertzen euskara ere oraindik
azten bilakaera graduala izan da hor ere, ez? Sartu zinetenean eta zuen ibilbide akademikoa ze funtzio betetzea espero zenuten unibertsitate horretara, unibertsitate jaioberria zen horretara, ze funtzio espero zenuten eta zer funtzio 40 urteko ibilbide hau pasa ostean, ze funtzioari da betetzen eta pentsatzen zenuten hortatik, nola egiten, ze irakurketa egiten duzue unibertsitateak bete beharreko funtzioen inguruan? UEUk. Orokorrean, unibertsitateak gizarteari, gaur egungo gizartean ze funtzio, eta zuek han gaztetan hartu zenuten unibertsitate jaio berri horretan eta UEV abiatzen zen horretan, ia funtzio horrek betetzera iritsi garen, ero zein izan daiteke. Bai, funtzioak orokorrean unibertsitate mailan. Ni ikasle nitzela aurreratu egiten nahi, Xabierrei. Ni ikasle nitzela niretzako kezka nagusia zen apenas zegoela euskaraz ikasterik, ez. Eta hortan egia esan borrokatu egin behar genuen. Ez zegoen beste modurik, borrokatzea besterik ez zegoen, modu militantean, eskolak ematea bai ikasle irakasleentzako, eskatzea irakaslei euskaraz eskolak ematen ez baldin bazeituzten ere, guk euskaraz egin ahal izatea lanak edo euskal gaiei buruz edo eta honelakoetan. Eta sasoi hartan bertan ere, UEUren berri, orduantxe hor bageneukan, eta niretzat behintzat bazen toki bat, nire jardun esparru ez, nire interesatzen zitzaizkidan gai ez, euskaraz topaketak izateko gai horri buruz, eta beste batzui buruz ere, beste jende batekin, ezta? Euskaraz egin ahal izateko zientzia, bakoitzari dagokigun adarretan, eta baita ere gureak zehatz mehatz ziren esparruetan ere jarduteko. Aldi berean ikusten nun, nik premia hori ez nuen, baina bai ikusten nun beste batzuek erabiltzen zutela orduan euskararen estandarizazioa eta normalizazioarekin batera, haiek irakasle izateko mintza praktika egiteko oso ohikoa zen astapenetako garai haietan, ez? Eta usten dizuet segitzen zuei, Xabier eta Iñaki. Bai, nietzat, UEU irakasle eskola izan da, batez ere. Unibertsitateko irakasleen irakasle eskola. Han juntatzen ginen eta badago zoek aipatu dituzue sailak eta antolakuntza berezi horretan, baina guztien arteko harremanak izaten ziren eta aukera izaten genuen disiplina askotan, ibiltzen ginen ikastaro desberdinetan. Ikasleak eta irakasleak aldi berean izaten ginen, eta asko, nik egia esan, asko zordiatu eui. Euskal Herriko unibertsitatean, ni abiatu nintzenean, filosofia eta hezkuntzientzien fakultatea zen, eta hortik gero sortu zen ekologia fakultatea. Nik uste bi esperientzia arras desberdinak izan dira. Baina biak izan dira unibertsitate eratzeko, 82an sortu zen Euskal Herriko Unibertsitatea, Bilboko Unibertsitatetik sortua, baina eratze prozesuan izaten zen, eta paraleloki bizi ginen, eta UEUn biltzen gineneak, takit orain, esatea lobby bat ginela Euskal Herriko Unibertsitatean UPUen, baina lobby ez baginen oso gauza antzekoa izango ginen. Eta gure eragina guk arrasto, hau da, UEU kideok UPUen onartu nahi ez badut ere, onartu eta onartu beharko lukete arrasto sakona gutxi izan dugula Euskal Herriko Unibertsitatean. Unibertsitatean lan egitea privilegio bada. Eta UEUn jardutea ohorea. Nik uste horrela laburbilduko nuken zer izan da. Gure gizarte honetan, behitu, pandemia egoera horretan nik adituei entzuten nienean eta irrati telebistetan entzuten nienean UEU etortzen zitzaidan burua. Guk aukera izan dugu, punta-puntako unibertsitari euskalduna punta-puntakoak UEUra ekartzea eta eragitea ikerketa mailan, eta hor, Iñaki nik baino askoz esplikatuko luke ze eragina izan dugun
UEU-kide Euskal Unibertsitateetan oroar, baina izugarria izan da, eta gaur egungo Euskara erabiltzen dugun Euskara batua eta Euskara maila jasoak, hor UEUk eta UEU-kideok oroar sekulako ekarpena izan dugu. Gu bilakatu dugu normala Euskara jasoa edabidetan. Eta beste batu Eta hortaz gainera ipatuko nuke, bai orduan eta bai gaur ere, UEU izan dela, UEUn elkartu izan garela, unibertsitate desberdinetako, ikasgu desberdinetako, enpresa desberdinetako, toki desberdinetako jendea, aztapenetan, eta gaur egun, unibertsitate bakoitzaren singularitatea gainditzen duen esparru bat dela UEU. Hor juntatzen gera, hor ja ez dago, ni hemengoa naiz, bestea hortakoa da, eta unibertsitateen arteko lehia egon badaiteke, lehia horiek gainditzen ditu, eta guztia gera unibertsitari euskaldun UEUn. Eta hor, askotan eraiki izan dira, proiektu zabalagoak, bakoitzaren instituzioa gainditzen dutenak, eta egitasmoak ere bai. Nik uste hori unibertsitateko definizio, zer izan beharko litzaken, definizio, nik uste adostasun handiko definizioa dela, goi mailako irakaskuntza eta ikaskuntza gunea, bertako hizkuntza eta kultura bultzatzen duena, eta nolabait ekitatean edo berdintasunean eta aukera zabalarekin publiko guztiarentzat. Hori zabalitake definizioa izan beharko litzakeen unibertsitatea. Orduan nik uste gu asko zentratu garela euskera unibertsitatean, irakaskuntza ere bai, eta hasi dinean ikaskuntza orain nolabait berantziz bihurtura gazteentzat, baina nire hasi nintzenean, ikaskuntza sartzen ere, nire irakasleek bere garaian zuten ikasten, eta nire kontratatu ninduten eskolak emateko, eta hori ez, gero hori etorri zen, gure unibertsitatea, Deustu eta Bilbon bat segon zerbait, eta hola, baina Euskal Herrian unibertsitatea oso fenomeno berria da, eta nik uste neorri batean arrakastatxua izan dela. Eta orain gazte gehienek, ikasle direnean irakaskuntzan daude, baina gero unibertsitatean sartzeko bide ohikoagoa bihurtu da, hori ez, lehen ikaskuntza, tesia eta hola, eta hortik dator ikasgazte, ez, pizkat garai batean lafaonan egiten genuen trinkotzeko eta elkar ezagutzeko komunitatea osatzeko, nik uste gaur egun ikasgaztek betetzen dula eta badut zentzudik lehen irakasle izan behar ginen eta gaitasun gutxi gendukan eta biltzen ginen gaitasuna handitzeko eta orain ikasketatik datorzena, gu saiatzen gara gurutik, horiek biltzen, elkar ezagutzen eta gaitasunak ematen. Oso ondo. Bale, aurrera jarraituz, eta pizkat bilakaera eginez, ondo, kokatu dugu, funtzio horrek bete beharko lituzke unibertsitateak, eta euren baita bai, irakaskuntzan, eta ikerkuntzan beha zigara gure urratzak ere hori da gure asmoa ere bai. 50 urte ez unibertsitateak, 50 ez, baina 40 luze bai eman dituzue. 40 urte luze hauetan, eta pizkat bakoitza bere esparrutin agian, badibidez lorek pedagogiatik, non nabarmendu dituzue unibertsitatean aldaketarik handienak, arlo pedagogikoari dagokionez? Nik uste dut aldaketa handiak, UEUk berak ekartzen duela eredu diferente bat. Esan dugu berdinago bat, metodologietan ere aktiboagoa, ekitatiboagoa eta demokratikoagoa. Gerora beste unibertsitateek ere aldarrikatzen joan diran eta urratsak ematen joan diren horretan. Egia dena da, UEU sare, topagune, bilgune, esperientziagune izan denez,
baita ere beste instituzioak, beste instituzioekin unibertsitateak esan nahi dut kasu honetan, arinagoa izan du da. Aukera hori izan du beti UEUk. Hau da, lehenago muitu gaitezke, ez dugu malguagoa gera, gure buru jabetza handiagoa da. Gure txikitasunean handiagoa gera, zergatik. Gu geunek erabakitzen dugulako ze premia ditugun, ze norantz, zeintzu diren gure xedeak eta norantz nahi dugun joan. Beraz, zer ikertu, nola zehatu, zer aztertu, ze gai jorratu. Eta horretan nik uste dut ekarpen handia egin duela UEUk, hori dela eta besteak beste, ez dakit, hizkuntz neurketak, euskal nortasuna dela eta euskal kurrikuluma dela eta hizkuntzaren normalkuntza ikastetxeetan dela eta onlineko ekarpen horiek guztiak, hau da, unean gure gizarteak, gure premiak zeintzu izan diren, UEUk bai jakin izan du, besteak beste, izan duelako, nahi izan duelako, eta bolondrez izate horretan ahaleginak egin ditugulako, baita ere esparru desberdinetan murgilduta zebilen jendea juntatu delako, mintegi moduko, garai batean mintegia zen gauza experimental bat. Horrela, errealitatean funtzionatu izan dugu egun. Eta gero hortik, jundira osatzen, unibertsitate desberdinetan, bertan askotan kimu bezala sortzen zirenak, gero edo ikerketa forma eman, edo disiplinarteko taldeak, edo horrelakoetan. Orduan, alderdi horretan oso dinamikoa, oso aktiboa, eta argi eduketa gure premia batetik egiten den horren berri ematea, ze hori unibertsitate klasikoetan ez da oso ohikoa, gizarteratze prozesu hori pixka bat kale egiten da orokorrean unibertsitatean, ez? Eta geurea bezalako herrian, hain txikia izanikan, baina aldi berean hain aktiboa izanikan, askotan elkar ezagutu ere, ez? Eta funtzio hori bete izan du, eta betetzen du, eta nik uste dut oso garrantzi handia duela. Hortik, euskal komunitate zientifikoaren datu basea, edo Iñakik esaten zuenik gaztea, edo zerarena Amarauna, edo ez dakit tesiker bezalakoak euskarazko tesiak zeratu alizatea, edo mila eta mila egitasmo, UEUn isilik eta apal, baino egiten direnak Euskal Herri osorako, izan ere, altxorrak ditugu, batetik gauza geralako pedagogikoki aktiboak izaten, baita ere komunitatea egiten, saretzen, eta berri ematen, eta ditugun premiak ere definitzen, markatu, eta horren gainean lanean jartzen. Iñaki, zu online unibertsitatearen beharrezkotasuna aldarrikatu duzu behin eta berriz, web mintegiak antolatzen gabiltzain dela 18 hilabetetik horren inguruan, bai olain irakaskuntzaren testu inguruak, eredu pedagogikoak, unibertsitateko ikasketak euskaraz eta online. Zergatik da hori hain garrantzitsua? Bueno, nik uste, gero eta unibertsitari gehiago gaude, batzuk gazte garaian nola hori tokatzen denean, 18 eta piko urte artekoa, eta jarraituko dela nagusiki eredu presentziala bintzata alden neurrean, eta nik uste hori dela eredu egokiena. Beste gauzen artean, teknologi behar txikiena duelako. Jendea biltzen da, eta teknologia beti egon da, liburuak, baina ikasleen nahiago dute, irakasleen on bat eskola ematen, liburu eta da jotzea baino. Baina, unibertsitari gero eta gehiago daude ikasketa, ohiko ikasketa horiek bukatu eta etengabeko edo bizialdi osoko formazioetan. Eta hortadako, argi dago, derrigorrezkoa dela online formazioa, bai espazioan eta bai denboran ez duelako eskatzen dena batera egotea. Eta munduan ari da operatzen, pandemiarekin zer esanik ez, eta euskaraz ez daukagu. Eta orduan,
Orduan, noin falta dira, azken bi urtea, askoz askuntza ondiagoa izan du uokek, niretzako erreferentzia derrigorrezkoa da, baina baita ere eskerrean daukazue, pizkat porcentajeak ez direla, gehienak ez direla ohiko ikasleak. Orduan, nik uste ueuk, beti amintza izan dugu, unibertsitate nolabait integral handi bat eukitzea euskera ardatze eukiko zuna, momentuz ez dugu, eta seguruna ja hori aldatu egin behar da, hori izade bat eta asmatu egin behar da, igual eragile berriekin, baina ueuk oso ondo egin du, nolabait utxunea detektatu eta saiatu betetzen, eta utxune hau oso deigarria da, eta nik beti esan dut, espero non zuzendari izatu nintzenean, hau egingo zela uekin edo gabe, baina online universitate bat eukiko benula, baina momentuz ez daukagu. Eta gero dago nola egin, batzuk uste dute urrengo diapoan, Carles y Gales uokeko efekto de ordea oso harreman ona izan dugula, eta asko bultzatzen gaituna, berak aipatu du, unibertsitate asko saiatu dira online eredu bat eraikitzen, baina asko porrote da jo dute. Zergatik, ohiko unibertsitateak ez daudelako ez daude antolatuta, horrei heltzeko. Eta orduan antolaketa erabat desberdina behar da, eta behar da motor bat. Eta hori ezin dute ohiko unibertsitateek egin, eta guk uste dugu egin behar dula, baina proiektu potoloa da, eta administrazioaren laguntza behar du. Bideoa dago Carles y Galesek gure minteri igazko edo duela bi urte goen minteri batean, bideo batzuk ikusi duzue, ikusi duzuenan mesedez, bukatutakoan edo alduzuenean, azpititulu ekin daukagu euskaratuta, animatu zaituztet ikustea. Txatean jarri dugu, egia da, orain dela urte terdiko web mintegian erabili genuen, eta oso interesgarria da, eta oso ondo kokatzen du gaia, eta garbi dago hor aldaketak da iritsi direla, eta orain dela momentua honi heltzeko. Xabier, Euskararen egoera unibertsitatean, 96-97 ikasturteen datuen arabera, orduan EHUko 15% bakarrik ikasten zuten, ikasleen 15% bakarrik ikasten zuten euskeraz, eta orduan 96an, eta zuetariko batzuk badakit horri ibili zinetela hau martxan jartzen, Euskal Herriko Unibertsitateak euskara karrera guztietan sartzeko plan bat diseinatzen hasi zen, eta esan bezala zuek tartean ibili zineten, ezta? 2022an ere erabilera datuak kaleratuko dira, euskara erabilera datuak, nola ikusten duzu egoera, euskararen egoera unibertsitatean, 40 urteko ibilbide honetan, aldaketetaz hitz egiten ari gara, Lorek metodologia aktiboak aipatu ditu, online irakaskuntzaren beharrezkotasuna, pandemia batetik ere bagatoz, testu inguruak aldatzen dabiltza, baina euskara? Berriz, orain 7. okerrez banaiz ari gara kale erabileren 7. neurketa aurki plazaratuko da. Aurreikuspena ez da oso ona, baina unibertsitateari dagokionez nik beti olakoetan soziolinguistiaren ikuspegitik egiten bereizketa korpus eta estatus. Korpusen aldetik ez gara jabetzen, baina nik uste esan behar dela, eta hortan ere euren ekarpena izugarri izan da, ez bakarrik eurena, horre Luiar eta beste eragile batzu, baina azkenean familia berekoak. Oda, nebarrebak ez direnak lehengusuak dauzkagu, ezta? Sekulako aurrera pauso izan da. Ia ez da planteatzen, baina euskara unibertsitate mailako hizkuntza gogoratu behar dugu, gure Jose Ramon Etxeberriak eta erantzun ziona Suarezi esan zuenean, fisika nuklearra saltzeko. Gero, bera bazekien lan hori egitek ez zegoela. Baina euskararen baitan bazegoen aukera edozein gai landu ahal izateko euskeraz eta euskeratik.
Beraz, korpusaren aldetik sekulako lana egin dugu, eta hor maila lortu dugu. Estatusen aldetik ordean ikuste okerreko bideak hartu ditugu askotan. Zabaltzen ari ginen, zukane aipatu dituzuen urte horietan, eztabaida bazegoen Euskal Adarra sortu zen. Orduan, Euskal Adarra eta planteamentua zen bikoiztea, unibertsitatea bikoiztea, euskeraz eta erderaz. Eta orduan etorri zen, aipatuko zudan Euskara erretorde batek eta asmatu zuen hizkuntza askatasunaren izenean ikaslei ematen zaiela aukera hizkuntza aukeratzeko. Nik sekulako eztabaida izan nuen berarekin esateko, zeinek hauta dezake hizkuntza. Eta bakarrik euskaldunek. Euskaldun guztiok elebidunak edo eleaniztunak garelako, ezta. Orduan, horrek ekarri zuen Euskal Adarrean ikasleen galera. Ikasleek askotan, guk ikerketa txiki bat egin genuen Euskal Adarraren garapenerako ze baldintzatan ikasten zituzten unibertsitari euskaldunak, eta askotan hautatu egiten zuten taldeak ordutegiengatik. Eta egoerarik eskasenetan zegoen, aztekotan zegoelako, hori logikoa da. Baina, estatusaren aldetik ez dugu lortu emendatzea behar bezain beste. Eta gero, baldira denborarekin ikasi dugu, ezta? Badira ikasketa batzuk, adibidez zuzenbidea. Zuzenbide erromatarren garaiko zuzenbidea, eta oinarrituta dago estatuak, jurisprudentzian eta horren aldetik, eta Espainiera, kasu honetan, gaztelera, sekulako pixua dauka formazioan. Ezin daiteke paralelismoa eta euskararen berreskurapenerako edozein ikasketa dago. Behar ditugu psikologo euskaldunak, behar ditugu mediko euskaldunak, behar ditugu eta zientzian beste horren beste. Baina ez maila berean, jakintza alor guztietan. Ekospegi horretatik badago gogoeta egiteko. Eta azkenik, eta honekin amaituko duen ere interbentzioa, Jose Miguel Barandieran unibertsitateak oratuko zaizu, ibiltzen ginela batetik bestera bileretan, eta egin genuen urtegietan ikerketa txiki bat, prospekzioak, ze titulazioak. Eta goratuko zaizu, bioteknologiak aipatu egiten oso aurreratuak izan ginen, bioteknologiak, graduak aldatu behar zirela, eta beti... Nanoteknologia aipatzen zenuen, Xabier. Eman behar genuela, oindala ez dakita marra, 15 urte, Bai, baina, hori izan zen galdetu zibili ginenean unibertsitateko irakasle euskaldunen artean nola ikusten zuten. Beraz, ikuspegi horretatik aurrera pasoak izan direnean, baina euskaldunen komunitatea, unibertsitarioen euskaldunen komunitatea sakabanatu egin da eta ahuldu egin da azken urteotan. Nere iritziz, Hau da, inoiz, baina hobeto gaude, baina askoz hobeto egon gintezken. Eta Barnator Iñakik esandakoarekin hau da. UEUk, eta hanek eskatu dio, geroari begira hitzein behar dugula. UEU beharrezkoa da, unibertsitario euskaldunen lobia beharrezkoa delako, inoiz herri euskaldun hau normalizatzen bada. Orduan, ikuspegi horretatik guk hemen konpartitzeko eskarmentuak, ikerketak, irakasgaiak eta hizkuntzaren ikuspegitik etengabeko berritze prozesu horretan, zenbatitz informatikariei nik Iñaki ikusten nidanean etortzen zait atzitu eta milaka termino beraiei ikasi egin diegunean. Bueno, abildua zeratzearena, abildua guk ikusi dugu sortzen, izan ere abildurik ordenadoriak gure lanean sartzen ikusi ditugu, eta ordenadoriak sartzearekin batera noski terminologia guztia, eta horrela guatzen Iñaki eztabaidak zeuden, arroba horrein nola esan, eta hor bat zeuden, txiribita, abildua, arroba bera, beste neurri bajarri bertzela euskerazkoa eta hori. Baina, heldua ze korpusa eta estatus kontu horiei, nik uste dut batetik ezagutzari dagokiona ederki egin dugula, eta hor, batetik terminologia ere ikitzetik, besteak beste,
beste Raula. hizkuntza handitan gertatzen ez dena da guk egiten ez badugu euskaraz ez duela beste inok egingo. Orduan, bai terminologia sorkuntza, bai artikuluak idatzi, bai ikerketak burutu, bai ikasmaterialak sortu, eta hortan ueuk inok baino ahalegin handiagoa egin du ikasmaterialetan, beste unibertsitateek ere erabiltzen dituzte guk sortutako unibertsitate mailako ikasmaterialak, hori ondo egin dugu, eta ueuri dagokiona, ueuri estatusean ere, inolago eragozpenik ez du izan, hain zuzen ere ueuk euskaraz funtzionatzen du. Ueun euskaraz ikasten da, euskaraz irakasten da, euskaraz komunikatzen gera. Nolabaiteko territorio normalizatua da. Besteetan ez da horrela gertatzen, eta nire iritziz erabiltzen den hizkuntza politikaren eraginez besterik ez da. Hizkuntza politikan gora bera nora ezean konplejuekin eskubide banakakoak, ez dakit nolakoak, aniztasun gaizki ulertutakoak eta erabiltzen direnean, orduan gertatzen dena. Gaur egungo gazteek gu borrokatzen ginen tesiak euskaraz defendatzeko, artikuluak euskaraz idazteko, eta abar. Gaur egungo lanbidea, unibertsitari lanbide horretan, garrantzia duena da, ez dakizen olako eragina daukaten aldizkarietan argitaratzea, beraz, galdizkari horiek nausiki ingelesez dira, beraz, ingelesez argitaratu behar da, beraz, ingelesez argitaratzeko idatzi egin behar da, edozein hizkuntzatan idatzi eta gero itzuli. Eta gainera, ez dakizer, beraz, hortan egiten baldin badut, gero hori beste edabideetara, entzute handikoak, eta entzute handikoak guk, txikiok, guztiak definizio elebidunak gutxieniz garenok, badugu aukera beste hizkuntzatan zeratzeko. Orduan, geure karrera ueutik kanpo gaurko gaztek nor izan nahi baldin badute, izan behar dute beste hizkuntzatan, zergatik unibertsitateek ez dutelako euskararen aldeko hizkuntza politika egin bere argitalpenetan, bere ikasmaterialgintza sustapenean, beren ikerkuntzatan, eta berez, handien indarrak eramaten gaituzte. Eta hor, atzera urratsak egin ditugu. Atzera urratsak egin ditugu, zentak sekulan baino jende adituagoa, prestatuagoa eta gaituagoa daugagu edozein alorretan. Euskaraz jarduteko, bai irakurtzen, bai idazten, bai ikertzen, bai lanean, eta bialtzen ditugu horiek Euskal Herrian sortzen den jakintza hori beste hizkuntzatan idaztera, zabaltzera eta egitera. Politika hori zuzentzen ez dugun bitartean, gureak egin du, eta horrela den bitartean, daukagu ueuren ezinbesteko premia. Ueun euskaraz egiten dugulako. Nik uste alde hortatik estatusa dena, nik uste bereiztu egin behar dela. Bizkat, nik uste Nafarroan eta Iparraldean zoritxarrez daudela egoera berean, baina EAen nik uste lortu dugula edo lortu benula nolabait estatus kolonialetik ateratzea, eta unibertsitate nolabait homologarri bat egitea, eta korpus aldetik, Xabiarrak esan duenez, eduki aldetik eta aurrera paso handia. Baina estatus aldetik, ja, homologarrietan ere, eta ez bakarrik Euskal Herrian, herrialde ez oso handitan, ni adibide batzuk entzun ditut, Herberetan edo Lituanian edo, hor badago joela elitismoa eta globalizazioa. Eta unibertsitateek egiten dute hori, gauden logika globalizatzaile kapitalismo multinazionalen logika hortan, inglesa bihurtzen ari da unibertsitateen legea, unibertsitateak egon nahi baldin bado nolabait puntan, elitean. Eta gero daukagu igual beste joera kontrakoa, eta da unibertsitate bihurtzen da lanbide heziketa
beti lanbidearekin lotu da, hor egon da, eta egon behar du, baina halako epe laburreko lanbide akademia zentzu txarrean, eta hor nola, enpresetan erderaz egiten da, orduan zertarako egin euskeraz. Orduan, nik uste dut, estatus problema hortan, ez dela inbeste, hauek egozkoz dira eta hola baizik eta munduan, badaudela, bi joera horiek eta bi joera horien artean, hizkuntza txikiek, panorama, ez euskera bakarrik, panorama txapa dugula. Nik uste hasieran aipatu duzuan unibertsitate herrikoia eta ez dauka zentzurik unibertsitatea herriaren garapenerako ez bada. Unibertsitatea bilakatu da erakunde soziala eta Iñakik esaten duena guk UEuren gure alegina eta gure ekarpena ez zen bakarrik hizkuntzagatik, euskaragatik. Guk ikasleak eta jende prestua formatu nahi genuen, ikusten genuelako euskararen herriak behar zituelako imailako profesionalak lanean, erantzun alizateko, euskaraz erantzun alizateko eta lan egin alizateko. Gure alegina ara begira izan da, eta hori ez da sekulan amaituko. Eginkizun horretan jarraitu behar dugu, beharrezkoak sortzen diren eztabaidak, nik ez dakit gaur edo atzo, uste gaur Felix Zubiaren artikulua eta berriz aipatzen da, zer nahiago duzu medikua, mediku ona, ala mediku euskalduna, ezta. Eztabaida horiek, hori karikatura bada, baina printzipioz guk sortu dugun planteamendu hori eta Zubiak noski. Felixek ondo erantzuten du, hemen kalitatearen adiera da, mediku euskalduna izatea da, mediku ona izatearen seinalea dela, ezta. Eta hortarako sekulako lan egin behar dugu oraindik. Etengabeko eraberritzean gure gizartea, Euskal Herriko gizartea, ezagumenduaren gizartea izango da, zerbitzu gizartea, ez dakiz gizarte klase izango den, baina hortan jakituriak sekulako pixua izango du. Guk UEun eta Idoiari galdetu diote zenbat ordenadorea izan du eta erantzun dit 3 CPU eta 2 pantaila, 21 urteetan, ezta. Nik goratzen zeitasi ginenean, ni hasi nintzenean, General Kontxa kalean, han bulego hartan, okerrez banaiz, 2 konputagailu besterik zeuden, eta niri tokatu zitzaidan mende aldaketa egitea, pesetatik eurora pasatzea, eta teknologia, eta e-posta. Zeiek esaten zion, korreo elektronikoari e-posta. Hor, hasi ginen hortan, baina digitalizazioa guk bizi izan genuen hardwarearen aldetik eta nik konbentzitzen, langilea konbentzitu behar PC-ak, ingelesetik personal computer, zirela, norbanakoaren konputagailua zirela, eta norbanakoak euki behar zuela bakoitzak, eta kostatu zitzaidan ulertaraztea bakoitzak bere konputagailua izan behar zuela. Gerora, izugarria, 21 urte eta langile batek bakarrik 3 CPU izango dela, hori begiratu behar du, Berrikuntza maila altuago behar dugu. Irrebizatu behar dut, Zazpira gutxi oso interesgarria dana, eta egia da, bilakaera horretan, zenbat gauza egin dituzuen, ez dakit kontziente zareten. Ditugun, hori garbi dago, asko dagoela egiteko ere, horregatik, zazpirak ate joka, orduan, etorkizunean ipiniko dugu fokoa, egia da, irten diren gai asko, orain jarrikortasuna izango dutela, ezin bestean, ez da? Baina guazen etorkizunari begira jartzera, ze urteurrenaren beste helburu bada, melankolian ez erortzea, belaunaldi berrieri paso ematea, eta guk ere lekukoa pasatzea, lekuko fisikoa, baina proiektuaren lekukotasun hori bai, ez? Dano jasotzen dugu zerbait, eta gero guk ematen diogu gure impronta, ez da? Etorkizunera begira, eta hor bai, unibertsitatea, guazen pentsatzera etorkizuneko, datorren unibertsitateak. 21. mendeko unibertsitate horrek, momentu honetan ze erronka dituen, erronkarik handienak. Bai? Eta hor, guazen ikustera UEuk ze paper joka dezakeen. Bai? Baina unibertsitate moduan, ze erronka ditu momentu honetan unibertsitate batek,
horri aurrez egiteko, eta hor ueuk ze paper joka dezake, orain aipatu dituzuen guzti horietan egon da ueu ere, noski, eta egongo da, orduan, pizkat, etorkizunean jarriko nuke orain indarra. Ni igual abituko nitzateke lehen Iñakik aipatu duen definiziotik, ezta? Osea, etorkizunean ere, unibertsitate bada izango da etorkizuneko gizarte horren premiari erantzuteko, hau da, etorkizuneko goi mailako teknikarik prestakuntza emateko, goi mailako kulturako jendea alor desberdinetan garatzeko. Zer gizarte bizi berritxu horrek dituen premiak asetuko dituen personak prestatzeko. Beraz, eta gainera dirudienez etorkizuneko ezaugarri bilatuenetako bat edo preziatuenetako bat izango da sortzaile izatea, pertsonak sortzaile izatea, ze dagoeneko badaukagu informazioa nola eskuratu, zeratu, baina ez dana landu eta zailena dena da sortzaile izate hori. UEU, besteak beste, premia direla medio eta gabeziak direla medio, betitik izan du da sortzaile eta sortzaile izaten jarraitzen du. Beraz, jarraitu behar dugu sortzailetasun hori elikatzen. Eta askotan esan izan dugu UEUren baitan, UEUrentzako arrakasta nagusiena izango litzatekeela UEUren premiarik ez izatea. UEU desagertzea dagoeneko premiarik ez dagoelako. Oso azkar urte asko pasa dira, eta oraindik jarraitzen du, nik uste dut Euskal Gizarteak UEUren premia izaten, esan dugun horregatik guztiagatik, eta aipatu ez ditugun beste elementu askogatik, ezta? Eta iruditzen zait etorkizunean ere UEUren premia izango dela, batetik, bilgune izateko, saretzeko, erkidegoa, unibertsital erkidegoa saretzeko, proposamen berriak ausartak eta sortzaileak egiteko, bide emateko, eta etorkizun hori errealitate bilakatzeko. Nik lehen esan dudanarekin lotuz, ni joera batzuk oso kezkagarriak ikusten ditut inguruan, baina ez bakarrik Euskal Herrian mundua, eta da privatizazioaren multinazional eta privatizazioaren bide hori, ez? Eta nire erkidegoan adibidez, hori ikusten da, ikerkuntzaren privatizazioa, ikerkuntza unibertsitate publikotik ari da eramaten, ikerketa zentro batzuta da, eta ikerketa zentro hori kalitate aldetik ez dute esanik, baina gero eta gehiago batzuk behintzat ari dira enpresa pribatuekin lotuta, eta enpresa horien interesekin lotuta ala beharrez. Eta irakaskuntza ere, ikusi dugu, unibertsitate pribatu pribatu, baina irabazteko asmoa dutenekin, ari dela gero eta gehiago, eta nik uste, horiek oso sintoma txarra dira. Eta gero nik uste online, eta gero daude, unibertsitate, Google eta hauen montatu nahi dituzten, mundu mailako unibertsitateen tituluak nolabait estatu egiten du, eta multinazional horiek eskuratzea tituluak emateko ahalmen hori. Eta nik uste, hortan oso importante izango litzake, berriro nire matlakarekin, online unibertsitate propio bat edukitzea lehen bailen, eta aliantza egokiak egitea, adibidez, uokekin nik uste. Hori, ordainpeko telebista hori ikusentzunezkoan bezala, nik uste gaur egun globalizazioarekin aliantzak egin behar direla, ETBek bakarrik ezin du, UEUk bakarrik ezin du, orain datorrenarekin, eta aliantza behar direla, eta nik uste
hori asko etorriko da online mundutik eta hortarako ondo jokatuta egon behar dugula, baina, ez digute entzuten. Bai, nik uste sortu behar dugula egun CCC, Creative Commons Kluba. Eta ez da broma, zein da baldintza klub hori osatzeko? Orain ari gara, nik uste 50 urte pasa eta gero hemen ari gara online komunikatzen eta batzutan holako gauzak ikusten ditu eta flipatu egiten dut. Nondik abiatu ginen eta nora iritsi gara. Eta gero ari begira nik uste behar dugula sare sozial hori, ezta? Sare sozial hori UEU dena eta pixkat Iñaki esan du arriskoak zeintzu diren, baina ez du esan nola aurregin arrisko hiei. Eta bide bakarra daukagu, hau da, guk elkartu, partitu, konpartitu eta UEUk eskaini behar du sare sozial hori eta jendeari animatu jakituria konpartitzeko eta zabaltzeko. Eta bigarren aroa izango da UEUren bigarren aroa Euskal Unibertsitatearen bila, gorputz sozial hori bildu, elkartu eta zabaltzeko. Xedea izango litzateke ikasi duguna konparti dezagun eta zabal dezagun eta berrikuntzak sortu. Eta orduan sortzaileak izatea kondenatuta gaude, gizartea aldatu nahi dugulako. Hau da, hemen, aipatzen baina, mundua aldatu, hemen atxoa gureak bildu dituzue, eta halaz ere guk mundua hankaz gora jarri nahi dugu oraindik. Eta hankaz gora jarri alizateko elkarren artean ezagutzen dugu. Hau da, abantaria bat daukagu euskal izate hortan. Eta da, txikiak garela. Elkarren arteko harremanak oso gertutik. Abantaila bezala kudeatu dezakegu. Eta oso jende gantzia daukagu Euskal Herrian. Lortu dugu jende hori bildu. Proiektu komunak egiteko. Eta ikusten dute, horra inoa apuntatu du ideia. Osten naiz. Nik uste etorkizuna hortik datorrela, eta aldugun neurrian hortan laguntzeko prest gauzkazue. Beraz, eutxi goiari. Gora EU. Jarraituko dugu hitz egiten, baina egia da 7 eta 5 dirala. Orduan, hor zaudetenok ere, zuen galderak, ekarpenak, botatzera animatu, gero tartea egoteko horri bide emateko. Ez lotza, ez beldurri, familian gaude, eta hori. Bai, oso interesgarria iruditu zait, hori premiei erantzute horretarako sortzaile papera hartzearena, aliantzena, noski, UEU, inude, beti izan da oso aglutinante, bide eman etorkizuneko horri, hori errealitate. Gu bai izan gaitezken ikuste dut txikitasunak ematen dizun, abantaila horretatik, lehiakortasunean erori gabe, elkarlana lusatuz, eta bai izan gaitezke tamainaren ikuspuntutik, harinak, malguak, tempusako beto eta harinago, eta beste abiadura bat kudeatzeko gaitasuna izan dezakegu beste toki batzutan gauzak mantsoago doazen bitartean, eta katalizadore lan horretan ero rol berezi bat izan dezakegula, gerora sortu daitezkeen proiektu potoloago batera eramango gaituztenak, baina egia da hor papel bat joka dezakegula. Eta zaretzearena, eta ingelesez... Daiteke, nik uste oso ondo egiten dugula beste unibertsitate batzuk egiten ez dutena, eta da jakintxarloen arteko lankidetzen. Hori gero eta gehiago hori sortzaile izate hortan, oso importantea da, gero eta zentroak eta fakultateak eta gero eta espezializazio handiagora jotzen da, hori importantea da, sakondu gaiak oso komplexoa direlako, baina bestaldetik zentroiek ez dira gai nolabait perspektiba irikitzeko, eta nik uste... Disiplinarteko tasuna. Batzuen artean, hori behar denean deitzen digute, gutitan deitzen digute, hori txarrez, baina deitzen digutenean, kanpotik da, justu, sare hori nolabait antolatu behar denean, eta...
Bai, noski, eta gero Xabik komentatzen zuen sare hori, komunitatea, barreiatuta dagoela, baina, bueno, nik uste dut hor lan izugarri egiten duela, ikerlari euskaldunak elkarrekin konektatzeko, bai izan Ikergazte Kongresuaren bitartez, izan sareratzen, edukiak, ikerlarien lana, isilik ero hor dagoen lan hori ikustarazteko, orduan sare eta komunitate ikuspegi horretatik nik uste dut ere badaukagula, gabiltza lanean eta badugula nondik. Eta bakoitzaren norrizatea aitortu. Hau da, boza eman, ahotsa eman, zera gure mundu honetan esateko edozer daukanari. Bai idazteko orduan, artikuluak idazterako orduan, ikasmateriala sortzeko orduan, proiektu bat eraikitzeko orduan, zerbait ikartzeko arlotan, harremanetan jartzeko, pixka bat horretan nik uste dut segi egin behar dugula, bide horretatik, bide hori da egoki dena, zuzena dena, eta bide hortan gaude besteak beste nire ustez, somatzen dugulako premia hori izan dugula, eta premia hori maila batean guk beste inok asetzen ez dugula, eta asetzen jarraitu behar dugu, ze premia hori existitzen da. Eta existitzen den bitartean, ahalik eta ongien, hortan jardun behar dugu. Baina behar dira proiektu potoloak, nik uste 2008ko krisitik ona, eta hola proiektu hausartik, eta adibidez onlinekoa da proiektu bere txikian hausardia behar duna, baina nik uste oso arrakasta ziurtatuta duen proiektua dela, baina horrez gain nik uste behar adibidez Katalunian egin zuten Pompeu Fabra Unibertsitatea. Hori ez zaiti duitzen nahi nire dugarrean, ikusten jun dela pizkate elitismo da, baina bai egin zutela unibertsitate berri bat, eta katalan edazen funtsa edo, baina baita ere eliten jokatzea, eta oso zaila da bi gauza kombinatzea, baina nik uste dut, datorren urtean izendatuko balute hezkuntza sailburu, nik uste online eskatuko nioke online unibertsitatea gain, unibertsitate sistema hori nola baita egitu datzeko eta euskera hartzeko tresnaren bat, ez dakit zein. Alantzarik izan, ze gainera, eskarmentua dauka dagoeneko UEUk, alor hori jorratzen ari da, onlineko unibertsitatean dagoeneko UEUn nor gara, eta ez urruneko unibertsitate bezala hainbatek egiten dutena, dala biltegi modura erabili amarauna eta sartu, eta, eskolak nola ala eman, metodologia propioarekin, zera besteetatik alderdi honak ikasita eta saiestu nahiean zerak arazoak izan daitezkeenak. Hortan, nik uste dut, guain, EHU-rekin batera, EHU-k tituluak ematen dituenez, ari gera, bigarren hezkuntzako masterra online ematen, naiz eta semipresentziala izan baina errealitatean onlineko unibertsitatea gauzatzen ari gera, irakaslegoa prestatzen, ikasmateriala eskaintzen, baliabide berriak sartzen, lehen aipatzen zenun, eredu berritzaile horiek izan dezaketen alderdi hori gauzatzen. Beraz, hori da gude bidea. Hori da. Zelako ondo, zelako harin, zelako gustora, zenbat ikasten, eta... Publikoarenak euskaldun dira, ez dute galdetzen, ez dute politika edo... Xabier txatean galdezka dabil, aber nork amaitu behar duen. Inok ez du galderaik egiten. Alaznek dio zerbait, joan behar duela. Agur alaznek. Koldo animatu da, Koldo García gainera...
bera da urteurrenaren batzorde burua eta datorren urtean urteurrenaren materialarekin argitalpen bat koordinatzeko argitalpen ere. Apunteak hartzen zegoen. Apunteak hartzen nengoen, ez naiz denera heltzen. Lasai grabatzen ari gara, Koldo. Koldo dio, 50 urte hauetatik 6 ikaspen transmititu nahi diozue urrengo belaunaldiei. Ezinezkorik ez dela. Ikaspena. Ezinezkorik? Ez dela. Ezina ekinez egina. Bai, bueno, hori izan zen hori. Hendaiako asanbladan hautatua izan nintzen zuzendari izateko, lehengoan begiratut, eta oraindik programa betetzeko daukat. Orduan, nik uste ezinezkorik ez dela, eta hor beti... Koldo behituko zaitu, Xabi? Koldo behituko zaitu, Betetzeko, bete gabe utzitakoak. Hartzeren olerkia, ez da, Iturrezarretik, beti Urberria. Urberria. Etortzen zait, nik uste hori, baina batez ere, eraberritze ezinbestekoa dela. Hau da, bizitzea hitz egitea da, euskeraz hitz egitea, eta berregitea da euskaldun izatea. Orduan, kondenatuta gaude pozik bizi, ikasten, eta elkarren arrimuan. Eta azken hori importantea da, ze pandemiak elkarren gandik urrundu egin gaitu, eta nik uste berriz ere, igual larrauna da, bueltatu behar izango dugu. Baina transmititzekoa ni esango nuke hori txikiak izan da ere hola gure burua berrasmatzen jarraitu behar dela eta gero momentu historiko batzuk egoten direla eta horiek aprobetxatu egin behar dira eta nik uste duela 20-hogeita urte EH bai egon zen momentu historiko bat non ikasleen aldetik mugimendu oso garrantzitsuak egon ziren, irakasleen aldetik ere bai, baina euskera batuaren olatua bazetorren oso egon eta egon ziren aldagai batzuk bildu zirenak, eta horri esker nik uste daukagun egoera, txukuna esango nuke, dugula Euskal Herrian. Nik uste toain bolada ez dela ona, eutxi egin betzaiola, eta landu egin behar da, beste momentu historiko bat, beste topatzeko, beste garrantzitsua emateko. Eta nik uste dut 50 urte horietan eman izan digula aukera UEUk guri nor izateko eta horregatik jarraitzen dugu hor bizi berritzen eta gazte eta nik uste dut hortan segi behar dugula, hau da gazteek, ezain gazteek, denek guztiok izan dezagun nor izateko aukera eta segi behar duela UEUk eskaintzen nor izateko aukera, hau da kezkak dituenak, erronkak dituenak, entzun nahi duenak, erantzun nahi duenak, izan dezala tokia UEUn, dezala zerbait egiteko aukera emango dio. Zer sortzaile izan behar du norberak, baina beste toki batzutan egiteko aukera ez duen hori UEUk segi behar du ematen aukera eraikitzeko, etorkizuna eraikitzeko. Behitxu. Eta gazteena, idoia galdetu du gazteena, nik uste gazte izan dela oso ikaspen importantea, ondo atera dena eta hildortatik, eta beste bideo batzuetatik, baina gaztei galdetu inbezai, zer behar baduten eta zer erakutsi, lehen esaten genuen horizontaltasun hortan, hori ikasle edo ikaslari ikasi nahi hortan, tresna eraginkorra izan behar da, noski, euskera ardatz duen universitari horrentzat, ez? Behitxu, lehen komentatu duzute, belaunaldi berriak eta egia da, eta gu solasaldi hauek planteatzerakoan eta hausnarketa garbi dago lekukoa belaunaldiei eta aurrera begira jarri behar garala. Galderak baino,
zelako zoragarriak zareten eta zelako ekarpenak eta zuek basoaztela kateatzen gaiak eta zer galdetu zuek da esaten baduzute, ez? Eta ero pote bat hartzeko gogoa eta guzti hori, baina ni benetan gaztetasuna eta hori holan da, eta beste hitzaldi ziklo hau osatuko duten urrengoetan, gazteen ahotsa ekarriko dugu, eta hori egongo da, baina benetan, eta lehen esan du zarreran, zuen aurkezpena pizka kokatzeko zautzen zaituzte, baina, bueno, ondo nahi nuen egin, garrantzitsuak zaretelako, harrituta etorri nahi zenbat, ez nekielako, baina zenbat gauza egin dituzuen, eta orain entzunda, benetan, unkituta nago eta indarra eman didazue, belaunaldi berriei nik ere indarra pasatzeko, ze benetan entzuko ditugu gaztea, baina zuek entzutea, egin duzuten guztea, zenba zegoen egiteko, enbidia punto batetik bai, zenba zenuten egiteko eta ondo heldu zenioten erronkari, eta zentzu horretan gaztei entzuteko irrikitan. Baina zuei entzunda gero, asko ezin datzea ono, Guk aldamenean, zu, Ane, eta zu bezala bulegoko kide guztiak izenak aipatzen naiz hasiko, ze badakizute desastroa naizela eta aldatu egingo dizkitzuet izena guztiei, baina hor zaudeten talde potente hori gabe, ez genuke izango. Hartzaileak zehazte gu gobernatzeko zaila gea, Baina belaunaldi berrien gana iristeko eta proiektua eta bueno, ni benetan, gogoz, bai. Faltan botatzen dut, gazteen artean ausardi gehiagola. Gu zafak ezenatotik kentzeko. Ginenean, euskaldun bajoan nintzen, hola, eta kriston eta edokeri puntu bat genukan, eta nik uste hori gomendatuko nuke. Uzarri puntu bat gehiago. Sasoian sasoikua. Jendea gustora, benetan, ze altxor bat zarete. Holanda. Eta ea noiz lortzen dugun potetxo hori hartzea eta elkarrekin egotea, baina ja modu beroago batean. Esan behar nuen guztia, ez naiz errepikatuko. Plazer bat izan da berriz dena entzutzea, naiz jakin. Bai, eguneratze bat behar genuen ere bai. Maiatzean bilduko, bea, ez? Maiatzean ekitaldi bat eukiko dugu potzoa egiteko, Joango gara apuntatzen urteurrena hasi dugu, topa virtuala egin genuen, ekitaldi asko egongo dira, biltzar nagusia larun batean izango dugu, eta bertan urteurrenaren plangintza osoaren berri izango duzu eta horrelako sorpresatxoren bat ere bai, konektatzen bazarete, online konektatu daiteke, ero presentzialki Ibarrera, eta bi data daude, bat, urteurrena 50. urteurrena Miarritzen ospatuko dugu, Iparraldean ospatuko dugu, han jaio ginelako, maiatzaren 25ean Miarritzeko mediatekan. Eta gero, irekiera ekitaldi nagusi instituzionala eta jaia eta ospakizuna Bilbon egingo dugu, Kafe Antzokian, 2022ko irailaren 21ean. Data askoz gehiago egongo dira, baina bi horiek behintzat instituzionalki gordetzea nahi badituzue botata. Eta hemen utziko dugu, ze bestela jeisten hasiko gara eta goian bukatzea onena. Mila esker, konektatu zaretena, esan bezala grabatu dugu, gauza interesgarri asko, bagenizkienak, baina bergogoratzea ondo etorri zaigunak, eta honekin aurrera, bete aurrera. Mila esker, etxekoei eta zuei. Eskerrik asko. Azuei.